Arabako Foru Jauregian bildu dira euskaltzainak. Juan Antonio Zaratek, Batzar Nagusitako presidenteak eta Xabier Agirrek ahaldun nagusiak egin diete ongi etorria. 80 urte, 80 zorion, eta jakina, etorkizunerako bidea ere izan dezala euskaltzaindiak, egin dezagun guztion artean bide hori. Hori izan da euskaltzainburuaren mezua. Euskara ezin da esan du inoren kontra aurrera eraman guztion artean baizik. Euskaltzaindia 1918 urte horietan sortu zen. Alfonso XIII erregeak sortu zuen eta Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako aldundiek lagundu zuten. 80 urte hauetan 7 presidente izan ditu, lehena Resurrekzio Maria de Azkue eta azkena 2005 urtetik Andres Urrutia. Ibilbide luze horretan ikerlan ugari egin ditu eta hizkuntzaren normalkuntzarako arauak ere finkatu ditu akademiak. 80 urte dira eta euskaltzaindiak urteurrena gaur Araban ospatu nahi izan du. Euskaltzain arabarrek hartu dute hitza eta gainera Gasteizko toponimiari buruzko 2 liburu hauek aurkeztu dituzte. 13 urteko lana da, joan zen urtean hil zen Enrique Kenner izan du bultzatzaileetako bat. 400.000 toponimo biltzen ditu eta kale izendegia. Leku izen gehienak euskaraz daude eta egileek diote horrek argi erakusten duela gasteiztarren hizkuntza euskera izan dela.